Astindu Eibarrenak ebairen egitasmo bada eta sortu zen 2021 urtean. Orain egia da bultzada bat eman nahi diogula eta bada hizkuntza eskubideen atari bat. Orduan, Eibarko zerbitzuetako erabiltzaileek hizkuntza eskubideen inguruan zalantzak edo kezkak edo argitu nahi baldin badituzte, atari hau daukate beraien eskura. Herritarrentzako zerbitzu bada. Garrantzitsua iruditzen zitzaigun, lehenik eta behin herritarrok jakitea hizkuntza eskubideak daudela eta gutxi gorabehera zein diren gure hizkuntza eskubideak. Azkenean, nik ez detelako kexa bat edo jarriko edo eskaeraren bat egingo horren inguruan ez baldin badakit zein diren nire hizkuntza eskubideak. Orduan, lehenengo diptikoak banatu dugu etxe guztietan, pixka bat herritarrok ere hizkuntza eskubideak hori buruan sartzeko badaudela, eta hortik aurrera animatu daitezen kanala hau erabiltzen. Kexa motak zabalak izan daitezke, anitzak, azkenan izan daiteke hori ez. Nik arreta euskeraz jaso nahi detela, baino gazteleraz erantzun diatela. Izan daiteke baita paisaia lingustikoarekin lotutakoa. Nire auzoan erakusleioetan kartel batzuk edo bar batzuk daude denda batean, baino gaztelania hutsean daude. Eta nik nahi baita euskeraz egon daitezen, ez? Hemengo hizkuntza ofiziala den bezala. Orduan horrelako gauzak, astindura formularioa betez, deituz edo Gmail bidez bidaliz, kontsulta hori egin daiteke, ez? Hau gertatu zait, zer egin dezaket honen aurrean edo ze baliabide eduki ditzaket, zuk esan duzun bezala adibidez, klaseak euskeraz nahi ditut, baino irakasleak edo entrenatzaileak gazteleraz egiten dit. Askotan da ezakentasuna eta baita agian herritarra bera ez dela ausartzen zuzenean hori esatera. Orduan gu eskaintzen dugu zerbitzu eta laguntza hori, eta bitartekari izateko aukera. Modu baikor batean eramaten ditugu aurrera, ulertarazi nahi dugu azken finean aldaketa hauek denon onerako dela, ez? Lehen esan bezala zerbitzu batean ikusi baldin badet, kartela gaztelania hutsez dagoela, beraiekin kontaktuan jarri eta guk baliabideak eskaintzen dizkiegu baita ere lagundu egiten diegu euskeraz jartzen, eta gero ulertarazi euskal hiztunontzat hori, ez? Pixkat gure hizkuntza eskubideak errespetatzea dela, baina baita ere beraien zerbitzuaren kalitatea hobetzea dela, dendarientzat, beraientzat. Orduan pixka bat denon onerako dela hizkuntza eskubideak bermatzea. Eibarrenak sortu genunean gure helburua zen Eibar euskaldunago bat lortzea. Eta hor, egia da euskeratik urrun daudenak edo euskera ez dakitenak euskerara hurbildu behar ditugula, baina gu geu ere euskal hiztunok eta euskal herritarrok ahaldundu egin behar gera. Eta lehen esan bezala, hasteko gure hizkuntza eskubideak zein diren ezagutu behar ditugu, guk defendatzen ez baditugu, inork ez dizkigulako horiek defendatuko edo hori da zainduko. Gu izan behar gera, pixkat hori bestea eskatu behar dutenak. Euskaldunok, euskal hiztunen hizkuntza eskubideak aldarrikatu behar ditugu.